Udagoiena Iratiko Oianean lehertzen denean, argiz eta kolorez ordituko gara ezinbestean. Gaur, historia aurreko ibilbide bati jarraituko diogu. Nafarroako Zaraitzu Haranetik, Otsagabitik abiatuko gara. Eta Abodi mendilerroa zeharkatuko dugu, Pago eta Aritz itsaso baten barrena. Beste aldean daude, Nafarroa behereko antzinako larreak, lurralde sakratua. Oinez gabiltzala, historia aurreko monumentu misteriotsuak ikusiko ditugu bertan. Zatozte gurekin, Euskal Herriko basorik mitikoenean zehar, Iratiko Oiana. Otsagabia, toki estrategikoa da Nafarroako Pirinioetan, penintsulara sartzeko ateetariko bat. Eta hain toki garrantzitsua denez, behin baino gehiagotan eraso diote herri honi. Behin batean, ibaiaren hegoaldeko etxe hauek izan ziren, sute izugarri batetik salbatu ziren bakarrak. Anduña ibaia, bizitza eta heriotzaren arteko muga izan zen. Eta Zubizarrak, oraindik ere gertakari hura dakarkigu gogora. Mila 1794 urtean gertatu zen, konbentzio gerrak zirauen bitartean. 14.000 gudariz osatutako armada frantsesa, oldarka sartu zen ibaiaren iparraldeko kaleetan barrena. Herri osoa erre zuten. Gudariek Iratiko Oiana zeharkatu zuten abuztuaren 15 gauean, Monsi generalaren gidaritzapean. 182 etxe eta 52 borda erre zituzten. Eta harrigarria bada ere, San Joan eliza izan zen sutetik salbatu zen eraikin bakarrenetakoa. Eta zorionez, etzen eraikina bakarrik salbatu, baita barrukoa ere. Adibidez, urre koloredun zurezko erretaula handi hau, Nafarroako errenazimenduaren harribitxia. Sutean erretzeko arriskua egon zen, egiazko zuzi bat baita, Iratiko basoko izeiz eginda dagoen ezkero. Elizaren atzealdetik antzinako galtzada bat irten eta Otsagabia gainean dagoen muinoaren hegala zeharkatzen du. Hona hemen, basoan zehar, Muskildako santutegiraino eramango gaituen bide historikoa. Arrizko habe honen barruan sartuta, 17. mendetik aurrera, baso honetako aritzik sakratuena ikus dezakegu. Oraindik bizirik dagoela diote. Zuaitz honetan agertu omen zitzaion Muskildako Ama Birjina mendian zebilen unai bati, zezen galdu baten bila ziar duela. Muskildako baseliza, Pirinioetako santutegirik gurtuenetakoa da. Eta ziurrenik, 12. mendetik aurrera, mendilerroa zeharkatzen duten erromes eta bidaiarien babesleku izango zen. Zaraitzu Haraneko eta inguruko haranetako biztanleak milaka etortzen dira ona irailaren 8ko jaiegunean, eskualde guztian gorte den dantzarik bitxiena ikusteko. Aurpegi biko pertsonaia misteriotsu batek gidatzen du dantza, Bobok hain zuzen ere. Bobok, dantzariak lerroan jartzen ditu. Badirudi, iragana eta etorkizuna uztartu nahirik dabilela. Jauzi, bira eta kriskitin hotxartean, dantzari txikiekin batera kanpora joango gara. Muskildako eraikinak, eliza, erretorearen etxea eta seroren eta kapilauaren etxea inguratzen dituen harresitik irten da. Badugu iparralderantz abiatzeko tenorea. Goazen ba, Abodi mendilerrorantz eta Iratiko baso handirantz giratuko gaituzten antzinako mendibideen bila. 100 metro eskas egin orduko, errepidea atzean utzi eta zidor honetatik joango gara.
Bidea argia da eta ondo markatuta dago. Pago berrien artean doa eta birritan banatu edo errepide berriarekin gurutzatzen da. Hala ere, ez dago galtzeko arriskurik. Izan ere, bidaiariak Abodi mendilerroaren magalak izango ditu une oro aurrez aurre. Erdiarotik ona, basoa izan da Otsagabiko irabazpiderik nagusiena. Eta basoak, gaur egun ere, udalerriko azaleraren heren bat baino gehiago dira. Herriaren beste zutabea, larreak dira. Lurren erdiak baino gehiago hartzen baitituzte. Eskualde honetako negu gogorretan behi aziendak zaindu ahal izateko bordasare oso bat sortu zuten. Xubri borda esaterako. Bordetan batik bat, emakumeek jarduten zuten lanean. Zareitzuko hartzainek udazkenean lur hauek uzten baitzituzten ardiekin dardeara joateko. Baina gure bidea iparralderantz doa etenik gabe. Ziurrenik, frantses armadak Nafarroa ustekabean inbaditzeko egin zuen bide berbera hartuko dugu. Baina 100 urte lehenago, artzainek ere bide honetatik ibiltzen ziren, artaldeentzako udako larreen bila. Hemendik eramaten zituzten ardiak Ebro aldera, abelbide zaharrei jarraiki. Xubri bordatik kilometro eskasera, botin borda aurkituko dugu, bordarik garaienetariko bat, eta Abodi mendilerrorako malda igotzen hasi aurretik azken geralekua. Bidea, argita garbi zedarrituta dago, Pirinioetako ibilbide handiaren marka zuri-gorriekin. Garai batean, ohikoa zen iratira lanera zihoazen egurgileak eta Zareitzuaraneko hartzainak elkarrekin gurutzatzea. Gaur egun ordea, errazagoa da mendilerroa zeharkatu nahi duten ibiltariak ikustea. Pasabide historikoa zuhaitzen gainetik doa. Abodi mendilerroaren gainetik hurbil gaudela, soilgune batera iritsiko gara. Atzean utzi dugu Otsagabia, eta ez dugu gure bidean gehiago ikusiko. Dagoeneko, Arrizabalako lepora iristear gaude. Gure helmuga, mugarri historiko izugarri hau da, zelaiaren erdian datzana. Hona hemen, harri izugarri bat, Arrizabala, edo herritarrek deitzen zioten bezala, Sanson harria, 5 metro baino luzeago dena. Zutik zegoenean, erraza izan behar zuen urrunetik, Zaraitzuko haranetik edo Pirinioetako gailurretatik ikustea. Brontze aroko behorrak eta behiak zaintzen zituzten hartzainak izan omen ziren, Menirronen bidez euren lurraldea markatu zutenak. Menirra, penintsulako garaiena da. Horri esker, beste leinu batzuei argi uzten zieten euren lursailak zein ziren. Ordutik ona, 3000 urtekotan zehar, lainoak, euriak eta elurrak Abodiren gailurra estali dute, eta antza ez da ezer aldatu. Baina historiak bere bidetik jarraitzen du, eta ez da atzera itzultzen. Gainera, belaunaldi bakoitzak bere aztarnak utzi izan ditu. Aztarna horien bila jardungo dugu erraldoien ibilbide honetan barrena. Mendilepo honen izen modernoa, Las Alforjas igarobidea dugu. Izen horrek Menir eroriaren ondoan dauden bi zulo handiak dakarzkigu gogora. Eta hemendik bertatik, Iratiko oian sakon eta ilunera jaisten hasiko gara. Utz ditzagun atzean, Abodiko odeiertz zabalak, eta murgil gaitezen pago artean. Lurrak kraska egiten du gure oinen azpian,
osto lehorrezko geruza iraunkor batez estalita baitago. Noraizean ibiliko gara, enbor zuri eta vertikalak etengabe errepikatzen direlako, inolako ordena edo erreferentzia ulergarririk gabe. Hona hemen mugarik gabeko basoa. Berantz goaz, 17.000 hektareatik gorako azalera duten Pago eta Izeien artean. Duela mende askotatik ona, Iratiko Oiana Euskal Herriko basoetako altxorrik baliotsuena da. Guztiek nahi zituzten erreserba honen oparotasuna eta kalitatea. Horregatik, Zaraitzu Haraneko bizilagunek historian zehar, estatuari edo hainbat egur konpainiari alokatu izan zieten basoa ustia zezaten. Hona hemen, Iratiko gune historikoa, Erregearen etxeak. Hemen eraiki zuten Espainiako armadako ontzidiaren gotorlekua 1784an. Sigüenzako 30 gudariz osatutako goarnizioa egontzen bertan, armadaren ontzientzat egiten zituzten mastak eta gilak babesteko. Eta soilgune honetan bertan erori ziren Nafarroako voluntario absolutistak, liberalek, konstituzioa edo hil garrasika eraso zietenean. Hortaz, gezurra badirudi ere, elurretako Ama Birjinaren baseliza honen kokalekua, ez da historiak ahantzitako paradisu natural edo toki exotiko bat. Bolboraz eta gizonen izerdiaz blaitutako toki bat baizik. Herriek, armadek, gobernuek eta enpresariek inguru honetako jaunda jabe egin nahi izan zuten. Hain zen handia toki honek zuen garrantzi estrategikoa Iratiko Oianaren bihotz berde eta urre kolorekoan. Oianak ematen dio izena hemen jaiotzen den ibaiari, Irati ibaiari alegia. Une batez ibaiari jarraituko diogu. Berriro ere iparralderantz joango gara, okabe inguratzen duten mendietarantz. Goi ibarrean, ibaiak meandro estu-estuen artean egiten du bidea. Baina gaur, ibaiko urak astiro-astiro doaz, 5 kilometro berago, ibaia presatu egin dute eta. Ibai ertzean, Pago eta Izei ikusgarriak izango ditugu ikusgai. Izeien enbor handi eta zuzenak gogokoenak ziren armadako fragaten masta nagusiak egiteko 50 metroko luzera izan zezaketeen eta. Hala ere, oso gutxi ziren helmugara osorik iritsi ziren enborrak. Oso zaila baitzen Mediterraneo itsasoraino eramatea. 19. mendean egindako bideek balioa eman zioten Iratiko Oianari. Bai lehorreko bideek, bai uretakoek. Lehenengo karlistadaren ostean, Oiana ustiatzen hasi ziren inbertitzaileek zioten legez, biderik gabeko basoa alferreko altxorra da. Iratiko basozainen etxe handia, gaur egun hutsik dago. Ikusterako konturatuko gara toki hau ez dela inoiz Oian Birjina izan, ondo zaindutako saila baizik. Basozainen etxea eta Irabiako urtegiaren bazterra bertatik bertara daude. Urtegiak Kanadako laku baketsua dirudi, dena dela industriarako sortu zuten. Basoan moztutako egurra baltsetan jartzen zuten. Enborrak elkarren artean lotuz almadiak egiten zituzten. Almadiak Irati ibaian bera eramaten zituzten, Aragon ibaira iritsi arte. Aragon ibaitik Ebro ibaira, eta Ebro ibaian bera Mediterraneoraino eta Bartzelonako merkaturaino iristen ziren. Horixe baizela esne saltzailearen ipuina. Hementxe bertan, Nafarroako Pirinioetan asmatua. Almadia zainen bidezaiari ez jarraitzea erabaki dugu. Utz dezagun atzean basozainen etxea. Urtegia inguratzen duen pistan atzera etorriko gara, eta bidean goazela, uraren distira ikusi ahal izango dugu Pagoen artetik. Baina Iratiko Pago zuriak bai iritsi ziren itsasora. Ez gerrako masta gisa, Kantauriko arrantzale eta ontzidiarentzat milak arraun bihurtuta baizik.
Baliteke, azken arraunak hemendik irtetea, Egurgi errekan gora. Egurgi errekak urtegian isurtzen ditu urak. Dagoeneko, Egurgi zubira iritsi gara. Pasabide txiki honetan konpondu zuten Espainia eta Frantziaren arteko muga arazoa. Liskar ugariren ostean, 1856 urtean erabaki zuten bi estatuen arteko muga toki honetan jartzea. Guk ordea ez dugu zubia zeharkatuko. Ibaiaren ibilgailuari jarraituko diogu iparralderantz eta 100 metro aurrerago behin betiko utziko dugu basoa. Asfaltatu gabeko ibi honi esker, erreka zeharkatuko dugu. Inguru honek, gaur egun, ez du jaberik. Errekaren ertzean, 225. zenbakidun mugarria jarri zuten, Baionako itunaren ondorioz. Mugarriak nazioarteko muga finkatu zuen. Hona hemen, Nafarroa behereko hegoaldeko puntan dagoen tokia. Muga zeharkatu bezain laster, konturatuko gara paisaia erabat aldatu dela. Aldaketaren arrazoiak ez dira naturalak bakarrik. Bapatean, behin betiko utziko dugu atzean Iratiko egurgile eta ikazkinen mundu iluna. Sar gaitezen beraz, Artxilondoko antzinako artzainen sail irekietan. Aran honetako belazek guriak, artalde handien udako paradisoa dira. Baita Artzain Baxenafar taldean dien azken babeslekua ere. Artzainok ez dira antza gehiegi aldatu historia aurretik ona. Egia esan, gu ez gara inguru hauek aurkitu ditugun estreineko pertsonak. Paisaia natural bikain honek zerikusi handia du Artxilondoko artzain ausarten asaben ekintzekin. Artzainak izan ziren, duela 2008 urte, eskualde hau estaltzen zuten aritz eta zumar basoitzelak erre eta goilarreak sortu zituztenak, haziendak urtero hilabeterik beroenetan bertara bazkatzera eramateko. Gizakiaren eraginaren ondorioz, ia arizti eta zumardi guztiak desagertu zirenean, pagadiak nagusi egin ziren Iratiko basoan, Brontzearoaren bukaera aldera. Aldi berean, Behor eta Idi haziendak, baita artaldeak ere, Nafarroako Pirinioetako muino berdeetan bazkatzen hasi ziren. Saiak eta ugatzak izan ziren jana ugaritzearekin gehien poztu zirenak. Inguru bakarti hauetan bizi izan diren gizakin historia are antzinakoagoa da. Izan ere, Aezkoa Araneko artzainak duela 28.000 urte, harri hauen artean ibiltzen ziren, euren armak eta lanabesak lantzeko silek zabatzen. Historia hauek antzinakoak dira. Hala ere, Iraun mendilepoaren moduko lekuetan, beti geratu ohi dira kontuok gogoratzen dituzten lekukoak. Horretaz gain, Manexburu beltz arrazako ardiak mendi hauetan bizitzen jarri ziren duela 3.000 urte, eta momentuz ez dute mendik aldentzeko asmorik. Uren mugallerrora iristean, hodeiak Irauko tontor bikien ondoan kiribiltzen hasiak dira. Horrek adierazten digu eguraldiak aldaketa dakarrela. Mendate garai hauetan aurkituko ditugu larre hauek sortu zituzten antzinako artzainen ilobi zaharrak. Ibilbidearen lekurik gorenera, Okabe mendiaren gailurrera goaz. Gora iritsi aurretik, milaka urte dituen nekropoli bat zeharkatuko dugu. Aurrera xeago, atseden hartuko dugu. Oso erreferentzia gutxi ditugu, uinen gixara mugitzen den belarrez estalitako gailur soil honetan bidea aurkitzeko. Arazo hau larria izan daiteke, sarritan, inguru hau laino trinkoz estalita egoten baita. Horregatik, guri oinak baino aurrerago ezin dugu ezer ikusi. Bide egokitik joateko, jarrai diezaiegun pintura markei. Gainera,
Bakar-bakarrik gaude, haizea beste lagunik ez dugula. Eta hain zuzen ere hemen, Pirinioen bizkarrezurraren gaineko terraza belartsu batean, mendilerroko hilerririk handiena izango dugu aurrez aurre. Historia aurreko artzainen panteoi handia, Hilerrita. Harrizko biribil hauek historia aurreko hilerriak dira, eta Europan ez dago honen pareko hilerri pilorik. Zaharrenak, Brontzearoaren amaiera aldera eraiki zituzten, orain dela 3000 urte inguru. Burdinaroan berriak egin zituzten, 5 mendetan barrena. Biribil bakoitzaren barrenean, ikatza eta errautsak daude lagata, artzain zenduak erreostean utzi eta harriz estaliak. Heriotza erritua bukatuta gero, lauza vertikalak sartzen zituzten hilobia zedarritzeko. Hilerritako lur sakratua atzean utzi, eta goazen behingoz gure ibilbidearen gailurrera. Izotzak eta tximistek zartatutako bloke batzuek aditzera ematen digute, dagoeneko iritsi garela Okabe mendiaren gailurrera. Okabe eskualdea, artzain bide nagusien topalekoa da. Baita ere, talaia paregabea, Zuberoako muinoak, Ani mendiaren piramide perfektua, eta Hori mendiaren tontorre lurtua ikusteko. Ia 1500 metroko altueran, Okabe mendiaren gailur laua aldare baten antzekoa da, eguzkiaren, haizearen eta mendien jainkoei eskainia. Jaitz gaitezen ziztu bizian mendiaren ekialdeko hegaletik. Ora ate mendilepoko zoikaztegiak urez beterikoak saiestuta. Berriro ere, Iratiko basoko babesaren bila arituko gara. Honaino iristen baitira pagoen azken erroak. Ibiltzeko erosoa den egurketa pista zabal bati esker, berehala galduko dugu kostata igo dugun altuera. Gure oinetan, oian trinko handia dugu zain. Adi baldin bagaude, bapatean, haize hotxaren eta basoko karraskaren artetik, erreketan lasterka dabilen uraren borborra aditu ahal izango dugu. Hona hemen, Urbeltz erreka. Erreka hau, beste batzuekin elkartzen denean, arestian ikusi dugun Irati ibaia sortzen dute. Erreka, hemen, ur gardenezko negarra besterik ez da, haitz ilunezko ohe baten gainean doana. Harri hau izan zen erreka honi izena jarri ziona, Urbeltza. Errekan gorantz goazela, 100 metro inguru aurrerago, Pedro Txaleta dakusagu, gure bidaia luze honetan atxeden hartzeko aukeratu dugun lekua. Ia ez da ezer gelditzen otordu bero eta ohe atsegin batez gozatzeko. Baina horretarako, errekaren beste aldera igaro beharko gara. Azken aldiz, Urbeltz hauek zeharkatu eta lurralde berri batean sartuko gara. Izan ere, Zuberoara iritsi gara. Edo behinik behin, Zuberoan, jendea bizi den lehendabiziko etxera, Pedro Txaleta hotela. Txaleta, 1970an erosi zuen Zuberoako haranen mankomunitateak. Gure bidaiaren bukaeran atxeden hartuko dugu hemen. Ia 30 kilometroko paseo luze honetan, Zaraitzuko haranetik abiatu eta Zuberoako txokorik ezkutuenera iritsi gara. Hegoaldetik iparraldera, Iratiko oian ikusgarria zeharkatuz.